Lortu zen duen sortzize 14 urte baino gutxiokin, ezta? Bai, 14 urte. Ibiztea ez zinan arri batetik beste 14 urte txokin, Bueno. Nun izan zan hori? Bai, izen zan Baldegobian, dala hori Araban dauen eskola bat. Bai? Eta hori, nintzen probatzen udan, sala baleku bat juten nintzen asko. Eta hori, poliki-poliki joan nintzen ateratzen pasuak, kustoiaten eta surten arte hor. Eta nola izan zan, baina hori adibidez gui jakiteko eta guri kontatzeko. Zer da zehazki sortzize bat? Nundik anazten da? Zein da lehendabiziko zenbakia? Bat A? Bueno, hori irutik gutxi gara bera azten da. Irutik azten da. Bai. Bestia oin eskalerak dira beste, Bai. ez da? Bai. Bale. Eta da hori, igotzen zaren paretan araberako zailtasuna edo 10 graduak azkenean. Bale. Eta adibidez, ze zailtasun daka hiru batek. Nola zer izango zan hiru A bat? Hiru, hainke gazindar asko eta... Hanka eta illa eskua jarri gabe? Bai. Bai, bale. Geo, laun ze izango zan ja, noiz, zer da sortzi bat? Sortzi bat ja da, deko zuzenian, heldu leku txiki hauak, igual pareta jazten da bat inklinatzen, eta badiez mugimendu asko komplexu hauak. Luzia izan behar du, zenbateko pusketa da? Zen edo izan, igual sortzia bat aldu izan 4 metro edo 40 metro? Bai. Da, ala izen txiki haua, laburra haua, eta euki mugimenduko gorra hauak, hori da. Edo luzia haua, eta euki resistentzia gehiago, eta ez mugimendu hain gogorrak. Ados. Estiloan arabera. Eta zure puntu fuertian zein da? Erdiko zer nik esango neban. Erdiko zerbait. Bai. Eta hori izan dezu, lortu zen nula Araban, ez da? Hori da. Eta hori lortziak ze izan zan zuretzako? Leheno jolasteko bezala arte zenun da hor ja esan zenu, hemen ze potentia dator igual. O nola izan zan? Izen zan motivazio oso handi bat, ze hori, esautzukte moduen, gonitzen uda bastante probatzen, eta gero lortzea olako zozer, jende asko ez dauen lortu, motivazio estra bat, laguntza txula jarraitzen. Dudi gabe. Eta adibidez, sortzi zein zenun 14 urtekin. Bai. 15 urtekin zer da gehien lortu zenuna, noaino iritsi zea? Guain sortzize bat erraziten dezu? Bueno, errez bez. Errez ere, zaila da alare, bale. Bai. Eta noaino iritsi zea? Ez dakit behatzi daño iritsi zean, edo... Bai, hain aurreko urtean, bederatzia bat. Bederatzia bat? Bai. Bale. Eta nun izan zan hori? Etxaurin. Nafarroan. Hori izan da guaingo zure errekorra, bederatzi A batean iritsi zea? Bai, momentuz, bederatzia. Eta orduan, sortzi C bat eta gero zer da? Sortzi D, sortzi F, sortzi noiz zenbat letra daude? Dau sortzi C plus. Sortzi C plus. Hori da. Eta gero ja, bederatzia. Egia esan, holako urratzak emateunez oso zaila da, zeatik, guain dala 4 urtein bazenun sortzi C bat, guain behatzi ara hilduzea. Osea, urratzoiek... Ez diain errexak, ez da? Ez, gradua gero eta zailagoa gehiago kostatzen da igotzia. Claro. Eta inize, bederatzi A baino gehiago zer dao? No arte, zenbat letra arte, o zenbaki arte eta letra arte heldu alda? Gero da bederatzi A plus, bederatzi B, bederatzi B plus, eta gaur egun zaiena bederatzi C. Bale, baina bederatzi jan gelditzea orduan, amarra ja ez dao? Ez, momentuz ez. Momentuz ez. Hainitze lortzen bau jarriko gu. A ber, birigin behar da bia hori, ez da? Amarrekua. A ber. Eta nundik noa ibiltzezea? Hau guztia nun lehiatzen dezu, ez dakit txapelketetan ibiltzezean, hobi bezala ibiltzezean, nola da zure egunerokotasuna? Bai, txapelketak, oinarte lehiatu gehiago, oin bakarrik lehiatuko sokan, lehen bai bloken, baina hori, dauz txapelketa desberdinak Espainia mailan, gero urten azbatzuk. Mama bezala, mozte zuzu. Vale. Espainia txapelketa mota. Eta orduan txapelketetan ibiltzezean, bai Euskadi, bai Espainia mailan, eta noaino heldu zea. Espainiako selekzioagaz Europara behona noiz baiten, eta hori. Ja, arroka gustatzeate gehiago. Zuri, arrokan guri gustatzen zaizu, eta txapelketa zeizateia gehiago. Bai arrokan eta bai... Ez, txapelketa bakarri rokodromuan, barruan. Rokodromuan, Bai. Vale, eta zuri gero gustatzen zaizu naturan ibiltzea orduan. Hori da, bai. Vale. Eta zer desberdintasun topatzen deu naturatikan rokodromo batea? Rokodromo bat beti berdina dala alegia, ez da? Igual pixkato, zergatik gustatzen zaizu gehiago naturan ibiltzea? Ez dakit, arrokan azkenian beti deko gauzatxo txikitxo batzuk ebatzeko, edo aldozu topa usuk zure bidia. Ez dakit, rokodromoan daudana, haiek esatotzue moduan egin biozu, eta jazta, tokatzen dana. Ez dakit da oso diferentzia. Da beste giro bat, bai, sauz, lasaia, naturan,
jendiagaz, ba, zauzuna gustora, eta git. Ondo, eta Euskal Herrian nahiko paeta bazka ibiltzeko naturan, ez da? Bai. Dakit igual negua esetasun gehiagi dakaun, edo... Bai, negua nahiko komplikau izeten da, ze hori euria asko eta bai egiten dau, baina, bueno, badauz leku asko,